Atzokoa egun garrantzitsua izan zela gure udalerriarentzako, Errenteriarentzako, hain justu Eusko Trenbide Sarearekin lankidetzarako protokoloa sinatu genuelako. Topoak gure herrian eragiten dituen afekzioak gutxitzeko eta bere ibilbidearen ingurua birgaitzeko eta eraldatzeko soluzio partekatuak adostea. Eta uste dugu gaurkoa ere oso egun garrantzitsua dela, topoa gure udalerrian integratzeko udal gisa ze proposamen egiten dugun aurkeztu nahi dizuegulako. Proposamen hau garrantzitsua iruditzen zait nabarmentzea ez dugula gobernu gisa egiten, udal gobernu talde gisa egiten, udalerri gisa egiten dugu. Uste dugulako gure udalerriaren etorkizuna jokoan dagoela, eta ahalik eta konsensu zabalena irekitzea edo lortzea garrantzitsua izango dela. Udalean ordezkatuta dauden 4 alderdiren babesarekin aurkezten dugula gaur proposamena, hain justu PP, EAJ, Podemos eta EH Bilduren babesa duen proposamena aurkezten dugu gaur hemen. Gaur aurkezten dugun proposamena hilabeteetako lanaren emaitza da, eta egia esan prozesu honetan guztian hainbat eragile eta herritarrekin landutako proiektua izan da. Eta hain justu, nolabait proposamenak 4 eremu jasotzen ditu, 4 eremu jasotzen ditu. Alde batetik, Galtzarabordako gaur egungo geltokiaren eremu horrentzako proposamen integrala egiten da. Proposamen integrala egiten da baita gaur egungo Gaztaino erdiguneko eremuarentzako, pasoa nibela kentzea zarago, inguru guztia eraldatzen duen proposamen bat jasotzen du bide berriak. Erdigunerako ere proposamena egiten da Galtzaraborda eta Gaztainoko geltokien arteko trenbide eremurako ere eraldaketa proposamena egiten da, eta azkenik nolabait proposamenik xumeena fanderiari dagokiona litzateke, baina fanderia ere kontutan hartzen du nolabait proiektuak bere ikuspegi oso horretan.